Iristear da beste urte batez, bilbotar guztiok elkartzen gaituen astea. Elkar helduta jai giroaz zein aldarriaz 9 eguneko gozamena. 9 egunez Bilbo munduaren erdigunean jartzeko astea. Jai giroan ere, gure aldarriak 4 haizeetara zabaltzeko gai garela erakusteko astea. Beste behin ere, hemen gaude. Bilboko aste nagusian, etxera lelopean antolatu dugun manifestazioaren berri emateko. Beste urte batez, Bilboko konpartsek eta sare herritarrak elkarlanean antolatu dugu. Tamalez, oraindik mobilizazio hau deitu beharrean gaude. Oraindik presoen eta iheslarien egoera normalizatzeko pauso asko eman behar direlako. 34 urte baino gehiago eman ditugu urruntze politikaren amaiera eskatzen, ankerra eta gizagabea delako. Baina urruntze politika gainditu izanak ez du ekarri euskal presoen eskubideen urraketaren amaiera. Etxerako bidea oztopatzen duten salbuespen neurriak eta eskubide urraketak arau direlako oraindik. Mendekoan oinarritutako jarrerak dira, konponbidea zapuztu eta herri hau iraganera hiltzatu nahi dutenak. Askotan esan dugu ez dugula inongo privilegiorik eskatzen. Salbuespena indargabetu eta lege arrunta aplikatuz, euskal preso guztiak etxera bidean jartzeko unea da. Etxean nahi ditugu, bai, etxera. Elkarbizitzan aurrera urratsak emateko. Konponbidean jarri behar dugu preso, iheslari eta deportatuen auzia. Eta helburu hori errealitatea izan dadin, denok behar zaituztegu. Aurrera egiteko unea da gurea. Bizi dugun gatazkaren konponbide prozesuari behingoz aterabide osoa emateko prest gaudela adierazi eta gure artean falta ditugun euskal preso, iheslari eta deportatuak jaiatan ere gure artean nahi ditugula adierazteko unea da gaurkoa. Zentzu honetan, abuztuaren 23an, Bizkaiko etxera egunean parte hartzera deitzen dugu jendartea. Gurekin batera, etxera aldarrikapen izatetik errealitate izateko eskatzera. Eguna ordu batetan hasiko da plaza eliptikatik eta udaletxean amaituko den manifestazio girotsuarekin. 3etan herri bazkari bat egingo da eta txosnagunean. Amaitzeko 5:30 atzekalden erromeria eta ekitaldi xume bat egongo da. Salbuespen neurriak stop, behingoz konponbidea, denak etxera!